Kaixo, neska mutilak. Ni Joseba naiz, eta Loatzon txistua irakasten dut. Txistua haizezko tresna bat da. Hortaz, bokilatik putz eginez eta behatzak dituz, aterako diogu bere soinua. Ikusi duzen bezala, txistua esku bakarrarekin jotzen da. Lau zulo erabiliz jo bai ditzakegu nota guztiak. Txistua eusteko eraztun bat dugu, eta hatz alferra sartuko dugu bertan. Beko aldean geratzen den zuloa berriz, hatz potoloarekin tapatuko dugu. Eta goiko bilak erakusiarekin eta luzearekin. Azkenik, azpiko zuloa behar denetan hatz txikiarekin tapatuko dugu. Aizue, eta txistua esku bakarrarekin jotzen baldin badut, zer egin gut bestearekin? Eta hola, doinuaz gain, perkusioaren jo dezaket. Txistuaren labur handia beraz, danbolina. Baina ez da bakarra. Bada beste bat txistuakin txistu taldean maiz erabiltzen dena, silbotea. Hau, luzeagoa da, eta nota grabeenak egiteko balio du. Ikuste duzuenez, ez du anilarik eta beste eskuarekin eutsi behar dut. Entzungo alditugu denak elkarrekin. Hauxe da, gure musika tresna. Aurkezpena gustatu izana espero dut. Dena den, edozein zalantza izan ezkeo, hemen dezuten nire helbidea, idatzi lasai eta erantzungo dizuet. Ondo izan, eta laster arte.